Aholkuak eskatu dizkidate eta lehenengoa izango litzateke ongi antolatu behar ditugula orduak, ze emango dugun aurrez aurrekoan, zer online, hau da, hausnarketa bat behar dugula. Eta hasierako diagnosia, talde guztietan egiten dugun diagnosi hori askoz ere zorrotzagoa egin behar dugula. Ezagutu behar dugu oso ongi ikasle bakoitzak dituen baliabideak, baliabide teknikoak, bai? Gero ateratzen diren arazoi aurre egin ahal izateko. Beraz, nik kokatuko nuke horretan, lehenengo aholku hori izango litzateke, baliabide teknikoak ongi ezagutu, gero ongi banatu lana, hau egingo dute plataformaren bitartez eta hau aurrez aurreko saioetan, eta feedbacka bitan banatuko nuke, bai? Feedbacka pertsonala plataformaren bitartez, horrela ikasleak sentitzen dira oso babestuta eta ebaluazioan gero nabaritzen da, oso ongi ebaluatzen dutelako, ikusten dutelako irakasleak detektatu dituela bere hutsuneak eta bitartekoak eskaini dizkiegu hutsune horiek bete ahal izateko. Eta beste feedbackak aurrez aurreko saioetan egingo nuke. Plataforman egiten diren hainbat ariketen feedbacka aurrez aurrekoetan egiteak eskaintzen digu aukera nozio edo eduki edo helburu horiek sakontzeko gehiago, Eta ateratzen dira beste hutsune batzuk plataformaren bitartez ikusten ez direnak. Uztargarria da, Eta feedbacka egiten dugunean, aurrez aurreko saioetan feedbacka egiten dugunean talde izaera ere mantentzen dugu. Eta ematen dizkigu ere pistak ze egiteko aurrez aurrekoetan.